Beste habitante ere zegoen orduan Elgoibarren, da guk ezautu dugu, hiru kotxe ezautu dugu Elgoibarren guk, Eta begiratzen duzun ere balkoetik horra aurrera? Eta lehena ikusi bazindu lehengo fatxadi horkua. Esango zenduke, hau, totalmente aldatu da. Hemen zegoen etxe zuri. Bai, baina gero eta jarri. Bai, baina hori guk ezautu dugu horredanak. Ezautu dugu usetxe, ezautu dugu artetxe. Danak bazarra. Makina ez deko zer, hau nungua. Hame kamenoi getzauan, lehen. Hau, karteri hau. Geuk egin dagoa da, hori karteri hori, barxuk egin dagoa da. Hau karteri hau leheneko. Eta kamion galaztu ekartzen genduen nien, hor Kamposantua bakitzen duen Elgoibarren. Hortxe ustezan Kamposantuetik hortxe. Gero burduzen jaso, da burduzeneke, burduzat astuek eta inondien gauza guztiek, astuek jasotzen. Eta hola, aspertu eta zeginen kamenio iten, diru etxe gehen duen Juanate, Galboso, da guk. Ez niak, neko iruten aban, goizian, astuak gin, pare bat kantinkera hartu, eta kalera junta etxe partiu. Eskilean gora eta bera. Orduan, asesuarik ez da gizegoen. Baten bigarren pisora irugarren erat, urrungo ez da nora eta antxe, partiu. Egunero. Babi eta zagarra eta hola zeuen, eneruan amazazpio eta zagarra lodi behien gu eskondo binen inartin hemen. Bueno, hemen izitezan zagarretan da, eta meretzi sakuleka, gorrexara izan ziren urte hartan. Lana egotezan, aletzen, bueno, hola jotzezan iru biurre esatez, zekon horri. Iru biurra. Zertzan hori? Bi makila. Eta bitertien goma baliz bezala hola soka bat. Zut bati heldu eta bestie bueltan dau jotze zuen bestia. Arekin asko erretzezan. Zeak irutitzen transportitzak, kambioi eta ostitzezan bezala eta zera karruekin ibiltzen idixekin da ardaua eta markina zertza Elgoibartik irute zaren dana kambiori zerra ez orduen. Zare, kotxe egin, kotxe garra horretik dozen guen egon gozien Elgoibarren. Ni Republikia justu akordatzen naiz, nola trena etorri zan, Republika banderiakin. Gu trenantikan urrien ginen, urrien bizin ginen tren bidetik, eta anaiak nola deitzu zion amari, ama, orduan zan regi botako zabela eta ez zabela eta Republika bat etorrela eta ez etorrela eta hola. Eta nola deitzu zion anaiak amari, ama, Republikano banderiakin datorre trena. Eta aibala, orduan, haiki da, Republikia. Mila gainera bedratzi deun, eta maikagarre urtian, Errepublika sortua zaigu Espainiako partian. Ez duztenik izango bala guziontzako kaltian, alkarrean agorratu gabe ondo konpondu gaitian. Zer rekordo dago, zuegarria zizanekua? Betxu, Azkaratetik ona, Azkaratik etorri zian. Eta hemengo basixezen danak, hande zemen guztiak, basixezen dago, hemen txeketu ginen. Gure txeketa pentsatzen, zeo pasuko zanik eta hemen txe. Atiek itxitxa, Azkaratetik bera eta ikusti zituen, nola zatu zen, da sustu da. Elizara juten ginen. Bai. Eliza espixi. Gorretera? Elizan, onpantorre parian, erdizan, sakuak, ondarrakin sakuak ipen zituen, da haren aspira. Eta segurentzia, notizia genuen, bai zera, segurentzia.
Pentsau. Gente asko puntezik. Bai, por cierto, danak. Bueno, beste batzuk, etxe zuetara, eta esate zeben, kainoa zua botazetxuela mendi horretatik, Eibarko mendi horretatik. Herria oso mobidu egin zen. Kainoa zua botazetxuenian Eibartikan, gutien inan ara, mendixia zegoelako parian, da bombak generalian, aragola jartzea zaila zala. Da, han, zer, elgibar guztia isa, ara joate ginen. Eta han, bide guztia hantxe bide bastartuta, pasatzen hinduan gero enporia iluntziko alako ordu bat arteero, iluntziko zera, lahatze zutenean eurak zertziari, bakutza bere etxera. Markinako bidera. Bai. Nola eta San Pedro juten eskerretara, bai. Oine, noa zertan bezala burkiola orduan. Hildako eta minartzako gero handi partiru. Burkiolatik. Hospitala hande hoben orduan? Hospitala ez zela zen burkiola, bai. Hospitala, ezan behar orduan ez bar hospitala. Minartzako eta hildako gara. Julián, esan ustan, Hospital de Sangre. Bai. Deukelo ezena. Gero handik partiku ziren eroliku eta eta dorro. Regiones desbastadas zekan izena, Eibarrek. Regiones desbastadas, zeuan batenez. Gero presuak azizian, eroan zituen preso mordua, da arek etxezeben, los descombros y las... Todo era un desastre, Bueno... Tia bat nekan, Eibarren bazarritxakin, da esan nizian behin. Ez tozu nahi nerekin ara gora etorri. Un me bixen, yo dije, si te vas, Pilar, tienes leche, tienes huevos, amen, ez zegoen ezer, ez zegoen. Hogei zikin bat, que no zen nire que estaba hecho. Da, bueno, joango naiz, ala ez naiz, joan nahi nintzen. Ikastola, zabaldu behar dugu, eta aitzak esan zuen, bai. Zeuru nahi badozu, bai. Eta hori zan, bai. Orduan txeko nintzen Donostiara, Karmele Esnaleana, eraman ninduen pizkate preparazioa etxeko, neukan titulorik eta izarre eta, baina, tira, antxe edarke moldatu ginen, eta neu hasi nintzen, eta bederatzi umekin. La ikastola de Lorito esate ginen, aurrez zeuan soziedadia, Lorito bat zeuken, urtietan eukizuen Loritua, atletismo erostak ez, bai. Eta antxe frentien geukan, San Francisco kaletik, da lehenengo pisua. Eskola zein itzaneako banekin irakurtzen. Bai, 8 urtekin banekin irakurtzen. Aitzak, gero eskola zein ginean, ni azen itzanean, euskazko libura zehozera zaugan. Baina gero, bixe-mitxartean etorri zan ez da, bat behatzi urteko nitzuenik, nazionala zartu zean, da liburu guztiak adortu zuen, ez gen gizan hizkuntzan emazioen liburuak, ez gen duen ulertzen ezarrere, eta hainbeste unben zauden ikastolan, 3 eta 15, handeino batekin, 5 urtetik 14 urte bitartekoak, dana alkarrekin, eta zaharrenak, 14 urtekoak, ia orduako bizkat ikasi zazaren, da handeinoak arekin dintxe zuen lana, da gu gaute ginen elefantia dibujo, da gure iziakin moztu papela, da elefantia hura osatzen antxe batek edo denporia. Teatruak eta etxegin duzen, gero? Batzuk izan, bai. Umetan hori? Umetan, bastante ume. Nik 9 urte neukazen, Eibarrera joan itzan batzokira, esena iso batera irakortzera. Eulia txatxindurria. Ez naiz gogoratzen, ez naiz aiztutzen, nik irakorri nabane zerarekin, Eibarren. 9 urte erora aukiko nituen. Bai. Eulia eta txindurria, zan liburua. Hauraz, irakorri naban ezenari zuen. Bai. Eta zu orduen eskola akabo zituanean, Sobia horrenien hasi zinen lanian? Bai, lanian. Eta zei jezeo, Gaute hunda jaitxe haste, espoletentzako piezak. Kanioentzako? Bai, Sigma zeukan amesan, Santana kalian, zeukan tailarra estartei ezen arro. Horritxe dituen, horrek ohusak txikisak, ez?
txikixak. Eta gero, piezeterixia, anitxe zian, zubi errenian. Tendido, gau eta egun da jaitxa azte, domeketan dara bai lanian, egordi arte. Lehenengo, hemen indar onditxe hartu zagoena gero, zan estartaia zen arro. Sigma gero. Bai, sigma izan zen gero. Gero izan, fabrikante makina herramienta izan zen, taladruak eta prentsak eta itxezitzuena. Da, hori zen fabrikante bat zegoet, emitxe, Santana Galian, tailar txiki bat. Tailar txiki bat zen. Eta gero, Malan beste bat, Jose Leon Ziaran. Danok makina herramienta, Hori ukidu elgoi barrek, hori tradizio hori, Armia Bolloleno? Armia Gabilondo bakarrikan. Beste ustiak makina herramienta. 54an jarri gedu, urtarrilaren bigarren dian hasi zen lehenengo sozio lanian hasi zen dano batean. Ni 54an jubilatu nintzen. 54an jarri gedu martxan, bixan, urtarrileko bixan, lehenengo 2, 6, 8, 15, eta ez da jaskenean, gero, hango serian, gure anaian, serian lokalian hasi ginen, gero Simako bestaldeko zer bat gero hartu genuen, azkenean, 70an, Arriaga Baileran erosi genuen terrenuak eta tailar berri bat edar bat egin genuen. Hartatzeko esatzean, degutu ben biok, horago lekutan. Zai, suspendidiko eta beste bat suspendidu gara eta nire ipini. Irabazi egin nuen bentsat. Bai, da ordontxa, hasi pilotan. Gero, enpresekin gero. Mezortzi uste nitxonik, profesional. Orduan pelotari asko zaua. Elgu berren ebazauren, Angela Juaristi, Felisa Muguruza, Juanita Arrillaga, Maria Arrillaga, guria Maria Txurruka. Eta horrek, danak egiten edo raketekin? Danak. Eiberren pelotari asko zauan. Baina raketistak? Raketistak. Eta zure izpi hori, Mexikoan joan zen? Bai. Eta zemen parainen? Egin zituen, 50 urte izan. Dantzan, nahi asko gubiz. Beti, pentsaizu zein egin dugu orduan denporan. Plazan musikia. Da, handi bukatu, da plazatzik izan, egotezan soinu zertzete. Ara, dantzara. Plazan zehotezan bandia? Plazan bandia? Plazan, bandia. Dantzan, nagizu. Eta gero plazatik, plaza txikira? Bai. Soinu jolia? Nahi asko izan izan dantzan txia. Bazai urtegin abisa, eusotorra bat egin. Otxo. Eta soinua ero otezan? Totezian, hor Ibarraldetik da, Ibatara soinu hoteli Ibatik etortezan, da eusen bat Bizkai aldetik da, nundik ez. Ja, hoi, jaiero? Neska mordu bat zauen, ordu. San Pedro bai zazo bat denek ezan, ez da iduiz izango zan, San Pedro igual garitzuman izango zan. Zeratik ez agordatzen da nigan arpeixa eta bauta arrapauta zein dan ezautzen da elizpian da, baina hori izango zan, garitzuman izango zan hori. Orduan ezan, arramaxek egoten, oingo moruan, garitzuman gozazoian. Kultzeta. Ara juteina erromexera. Baina hori zer da, hauso bat, eliza bat, ero... Zer ez, taberna bat. Taberna bat. Kaminu negalien taberna bat. Eta gero zegoen plazatxo bat ola, eta izan, plaza eta kaminu eta trafiko ikisa eta ezaguan, da jendi eta antzan da, kistuen erromexek itxezien. Eta hori zer zen, jairoko gauzia? Jaikua. Jaixen, bakarriken. Da orduan, pestaik horretzen dantzia. Anedota bat. Hau, zeme du, raio bun, zeme du. Elgoibar, hau nahi zer altzolakuak parrokizia egin. Parrokizia bertan? Parrokizia, bai, hau parrokizia, bini. Eta, zeak,
Elgarra ezaban nahi. Ezaban nahi. Gaurtxe, urrukan da zeia. Azkarian konseidu zan, atzorako baiez. Eta itxelako oizpuak, hartu izota, bai parrokea. Doli bartarrak ez bai ba, guke santizimua juda arrapoiko jau ba. Doli bartarrak makile eginda, gori izien. Da, atzorako entea gu gauzta izeitzen, prepoduzien, da, Eliza zartu zienien, atek izitza, hiru unieko zuen barron. Doli bartarrak.